eskolaz kanpoko jardun indartsuena edo pantailaren aurrean ematen den denbora hori izaten dela, eta zenbat euskara entzuten ote den hor. Egia esan, oso eskaintza urria dugula ikusten genuen, eta honen inguruan gogoeta egiteko tenoria izan zitekela hau. Uste dugu aprobetxatu dezakegula, eta horri begira egin dugu lehenengo jardunaldi hau, ez dakit gero beharko diren gehiago edo hemen zaudetena gehienak arituak, zabiltzatenak zaretenez behar bada, hemendik animatuko zarete segitzera eta aldugun neurrian euskararen eskaintza handitzera ikusentzunekoetan, orokorrean. Gure elkarlanaren bigarren agerraldia edo, iazkoan lehenbizikoa egin bai genuen, eta iazkoan ere bagen erabilen buruan beste gai hau, ezta, pantailena, euskarak pantailen munduan duen lekua, oso leku txikia, gure iritziz, eta gai hau plazaratzen lagundu nahi dugu. Badakigu beste ekimen batzuk ari direla buru belarri lanean, eta gure aletxoa ekarri nahi dugu gai honetara. Ezta? Iruñeko Komunikabideak Fundazioa Iruñekoa da, eta gure helburu nagusia da euskara bultzatzea eta ahozkotasuna. Eta beraz gaurko gaia bete-betean bat dator helburu horrekin. Estatu frantsesak ez du berretsi hizkuntz gutxituen Europako gutuna. Estatu Espainiarrak 2001an berretsi zuen. Hizkuntza gutxituen Europako gutuna sinesten duten estatuek konpromiso zehatzak hartzen dira. Bai? Ikus-entzunezkoan zeintzuk dira hartzen diren konpromesuak. Alde batetik hizkuntza horietan telebista programak maiztasunez ehatzea eta sustatzea, eta hizkuntza gutxitu horietan ikus-entzunezko lanen ekoizpen eta hedapena, beraz, hizkuntza gutxituen Europako gutunak estatuen lege ordenamenduan barneratuta dagola. Bai? Eta lege mailako araudi bat da berretsi egin den une beretik. On demand telebista zerbitzuak eskaintzen dituztenek, bai? Katalogoaren 30% erresbatu behar dute, bai? Europako obreetara, bai? Gaztelainaren gehi hizkuntzak ofizialen kuota izan behar da katalogoaren 15%. Eta hizkuntzak ofizialen kuota izan behar da katalogoaren 6% baino gehiagoa. Gazten 83%ak Netflixera sarbidea dauka, 48%ak Prime Videora sarbidea dauka, 30%ak Disney Plusera eta 29%ak HBO-ra, ez? Eta gero, 6 hizkuntzetan daude konsumitzen dituzten edukiak, 77%an gazteleraz, 25%an ingelesez eta 0,4% euskeraz, ez? Hau alderatuko bagenu era bat ezberdina zen beste panorama batekin, eta hau da 80%ko panorama, ez? Garai hartan ez zegoen internetik, ez zegoen plataformarik, aplikaziorik, smartphoneik, 4 telebista kate zeuden, eta gainera horietako bat euskeraz, ETV bat, eta ETV bat zen garai horretan Europa mailan marrazki biziun ordu gehien eskaintzen zituen telebista kate publikoa. Testu inguru horretan, EAeko aurren 60%ak ETV bateko marrazkiak ikusten zituen. Fiesen 80%ko datuak dira horiek. Pentsatu zenbat aldatu den panorama. Bai, alik eta eskaintza aberatsena eta dena euskaraz eta gero sortzaile txikiek ere, zailtasunak izan dituztenak proiektu txikiak aurrera eramateko izan dezaten erreferentetzat plataforma hori eta bidal dezatela haien lana jendeak ikus dezan. Sentidutu dezatela Euskaldunek plataforma hori beraiena dela. Euskarak babes handiagoa behar du, baliabide gehiago behar ditu eta audientziak iritsiko dira, baina batez ere zerbitzu bat denean eta eskubide bat denean, hizkuntza eskubideak, Jon Artaxok aipatu ditu, Europako Karta eta bar hizkuntza eskubideak
eskubideak dira, are gehiago Nazio Batuen erakundearen arabera giza eskubideak dira, eta beraz hauek bermatzea audientziako datuen eta merkatuko arauen gainetik egon beharko litzateke. Filmincat és una continuació del projecte Filmin. Filmincat, filmin proiektuaren jarraipena edo honen handitze bat da. Ez ordea filminen itzulpen bat katalanera. Filmincat plataforma bat da per se, katalanez sortua, editorializatua eta gordea. Katalanez filmatutako edo katalanera bikoiztutako edo azpititulatutako film eta telesailez betea. Filmin duela 16 urte sortu zen proiektu bat da. Gogorarazi nahi dut Bartzelonan sortutako konpainia bat dela Filmin, eta bistan denez, hasieratik dugu lotura bat hizkuntzarekin eta lurraldeko zinemarekin. Hasieratik argi genuen filmak jatorrizko hizkuntzan eskaini behar genituela, eta azpitituluak sartzen saiatu, katalanez ere bai, hau egitea posible den filmeetan. Els subtítols en català de les pel·lícules que es puguin tenir, no? Acompanyem a les empreses en la seva internacionalització. Enpresei nazioartekotzen laguntzen diegu. Enpreseen garapen eta eraldaketaren arlotik, finantzak eta tresnak eskaintzen ditugu, eta hauek tresna sofistikatuak dira. Dagoeneko ez gara dirulaguntzaz bakarrikari, baizik eta laguntza itzulgarriez. Hau da, dirulaguntza zati bat eta mailegu zati bat duen laguntza. Banketxe bat ez garenez, argi dago ezin dugula mailegurek egin. Baina duela urte asko, Europan ia bakarra den tresna diseinatu genuen, laguntza itzulgarria. Gero, proiektuaren arrakastaren arabera, dirulaguntza itzuli egin behar da. Eta maileguaren zatia, kasu guztietan, beti itzultzen da. Beraz, tresna sofistikatua da. Zer berezitasun du kultur enpresen Kataluniako erakundeak? Gobernantza eredua. Guk sektore pribatua sartzen dugu gure gobernu organoetan. Hilean behin, administrazio kontseilua biltzen da. Eta bertan, enpresa pribatuek, kultura sektoreetako ordezkariek hartzen dute parte. 2010 urtetik, zinemari buruzko lege bat daukagu. Planteamendu aldetik, zinemaren lege bat den arren, ikusentzunezkoei buruz hitz egiten du oro har. Hori da orain, estatu mailan gertatzen ari dena. Zinemaren legea ikusentzunezkoen kulturara egokitzen ari baita. Guk hori 2010etik dugu, eta ikusentzunezkoaren inguruko begirada zabala eskaintzen du. Ezagutu beharreko helburu bat dago. Hala ere, helburu ulertu ezean, guk egindako lana ez da ulertzen. Izan ere, lege honen lehen helburua hizkuntza normalizazioa bermatzea da. Hor dago, eta horrek laguntzen gaitu bidean. Hori da hain zuzen ere, politika garatzea ahalbidetzen digun aterkia. Ezagutu beharreko helburu bat dago, eta helburua ulertu ezean, guk egindako lana ez da ulertzen. Izan ere, lege honen lehen helburua hizkuntza normalizazioa bermatzea da. Hor dago eta horrek laguntzen gaitu bidean. Hori da hain zuzen ere, politika garatzea ahalbidetzen digun aterkia. Eta zergaitik diot aterkia? Izan ere, mundu guztia ez dago ados horrekin. Baina zu lege bat betetzen ari zara, eta beraz, funtsezko tresna da. Eta gure jardueren garapena ez da ulertzen 3 helburuak argi izan gabe. Zinema eta ikusentzunezko sektorearen industria indartzea, eta kultura eskaintza eta aniztasuna hobetzea. Hizkuntzaren aldeko apustu horren adibide diren 2 lerro aipatuko ditut. 2 lerro hauek adierazten dute batzuetan ekimen txikiak komatxoen artean, babestu beharreko ekosistema baten parte direla. Katalanezko ekoizpena ez dago baldintza berdinetan merkatuan, inondik ere. Beraz, gu horretan ari gara eta egongo gara. Lehenago ikusi dugu gure araua, behartzen gaituena, eta hori esaten diguia da. Ildo estrategikoak Kataluniako Enpresen Institutuaren 2023 urteari dagokionez eta ikusentzunezkoen arloan honako hauek dira.
katalanezko jatorrizko bertsioa sustatzea, ekoizpenaren bikaintasuna, sektorearen eraldaketa. Sektorearen eraldatzearen inguruan, askok sektorea berrindustrializatzeaz hitz egiten dute. Esamolde hori ez zaigu gustatzen. Izan ere, badirudi ez duela onartzen jada dagoena, eta tradizio bat badagoela. 2000 enpresa baino gehiago dituen ekosistema bat badago, eta hori ez da egun batetik bestera asmatzen. Beraz, sektorea eraldatzea ari garenean, Katalunian gertatzen ari den gauza bati buruz ari gara, eta nire ustez, paradigma aldaketa bat da. Enpresa txiki eta ertainek, enpresa proiektu batekin lan egitea lortu dugu. Ikusentzunezko lan bat urtero behin edo bitan egitearen logika ere apurtzea lortu dugu. Eta ondoren, ezin dugu alde batera utzi ikusentzunezkoetan katalanaren presentzia normalizatzeko fasea. Lehen fasea eta gero iristen den elementua hain zuzen ere. Guk uste dugu nolabait ez gaudela presentzia hau aldarrikatzeko fasean, normalizatzeko fasean baizik. Baina, erabat normalizatzeko ezin ditugu baliabideak ekoizpenera, banaketara, jaialdietara bakarrik isurtzen jarraitu, katalanaren presentzia egon dadin. Baizik eta azken erakusketaren azken diapositiban ikusten genuena lortu behar dugu. Hau da, hizkuntza propioan kontsumitzeko aukera duten jendeak, hain zuzen ere, ikus dezala. Beraz, zentzu horretan, guretzat publikoa garatzea erabat estrategikoa da. Zinema eta ikusentzunezkoak eskolara eta eskolak zinemara eraman behar ditu. I l'escola al cinema. Primeran oso proiektu berezia da, ez bakarrik ezinbestekoa dela uste dugulako, hor utxune badagoelako norbait bete behar duena, eta sentitzen dugu EITBek eman behar duela lehenengo pasoa. Baita da berezia, hor bideoan hasieran esaten da, gaur egun herri batek ez daukala kontakizunik tokiko ikusentzunezko produziorik gabe. Nik primeran buruz hitz egiten dudanean, beti deskribatzen dut, gure asmoa eta ambizioa dela primeran izatea Euskal Herriaren ikusentzunezko kontakizuna. Eta kontakizun batek benetakoa, egiazkoa eta justua izan nahi baldin badu ezin du ahots bakar bat eduki. Hainbat ahots eduki behar ditu eta ahots horiek anitzak izan behar dira. Nik gehitu nahi nuke euskal kultura bikaina dela, baina kultura euskaraz uste dut orain bertan asko zabalgarriagoa dela. Eta nik uste dut gure kulturaren, eta hau nire kaleko inor naiz, baina uste dut gure kulturaren ezaugarri nagusiena gure hizkuntza dela, eta gauzak gure hizkuntzara ekartzeak ze balio duen, uste dut asko gutxietsi dela, asko, eta benetan egin zitekeen zerbait zela, eta egin daitekeen zerbait zela. Eta bestalde, hausnartzea edo plataforma bat, edo plataformen garaian gogoratzea ikusentzunezkoetan kale pixka bat egin dela, ez da oso zuzena. Nire iruditzen zait, honek ibilbide luze bat daukala, zeinetan nahi zuten euskaldunak ere utzi diren edukirik gabe, bai? Bilatzen dutenak ere, sortu behar izan dira herri ekimenak, eta sortu behar izan dira gauza pila bat, bilatzen dutenak ere aurkiz ezaten nolabait edukia bere aurrentzat, eta hori, nik uste dut, kontutan izan behar dugula batez ere berriz ere hankasartze bera ez egiteko. Nik zentzure, uste dut, behar bada ez duela zertan euskarazko edukiak dituen plataforma bakarra egon beharrik, beste batzuk ere egon daitezke, behar bada erreferentziasko nagusi bat egonen da, eta behar bada primeran izanen da, eta ematen du aukera guztiak horretarako daudela, beste aukera nabarmenik ez delako ikusten, eta batez ere kontutan izanik, euskararen eta euskaldunon masa kritikoa, ez dela Netflixek ukan dezakeena, baizik eta orduan ezinbertzekotzat jotzen dut hori bai, benetan, tramankuluetan, mandoetan, primeranen botoia egotea, zuzenean, eta gero primeranek suposatzen dut ez duela inolako arazorik izanen, bere baitatik kanaldudera joateko, amaikara joateko, edo tokikomeko beste edozein komunikabide euskaldunetara joateko, ez? Bakarra gira, gure lujaldean, telebista bezala, ikuspegi bat gairena proposatzea eskolegitik eskolegira. Beste guzia eta kanpotik da Parisetik eskolegia begira, edo kanpotik eskolegia begira. Beraz, ikuspegi horren lantzea biziki importantea da.
Eta pentsatzen dut streaming plataforma batek ere, bere printzipioetan baduela hori, eta badituela bizten da balore batzuk atzean. Behar bada egiten egon gara asko, eta honetan esango nuke euskaldunok onak edo, izan gaitezkela egiten, saltzen ez horren beste. Eta segurenik zati hori ere badago ikigu egitea. Guretzako plataforma hori ere bada, baina plataformak ez du edukia sortzen, hori erreminta bat gehiago izango da zabalpenerako. Jarraitu beharko dugu, hain zuzen ere importantea den hori egiten, eta da ahalik eta duinen egitea gure edukia. Gure edukia paperean, telebistan, sarean, ero TikToken. Baina 2023an ikusentzunezkoek asko aldatzen dute. Gure pantailek asko aldatzen dute. Gure izakera osoa goiti bera aldatzeko kapasa dira. Euskal kultura hitz egiten dugunean, pantaila gabe hori hausnartzeak ez dauka zentzurik. Eta izan plataforma, izan kanaldude, izan tokiko, ero ez tokiko, baina ikusentzunezkoek behar dute indar bat. Eta ados nago Gaizkarekin legea baino garrantzitsuagoa dena da bultzada handi bat behar dute. Eta segurenik elkar mokoka ez aritzea ere bai. Hortik ere pixka beharko dugu.